egintzen, orekarik ez galtzen, hankabina lokatzetan, berago ezin da eta noan hemendik. Gertatuko dena hori antolatzen eta pixkanaka aurrera goaz. Badakizue aurten Armentia ikastola dela ikastola guztien elkarte horren antolatzaile, ez? Gogor, naiz etzen diozuen gogor, erdoiak aspaldi irentsi zuen hain gura zarrari. Guk indarrak batuz, azalera ekarriko dugu marea biziak atzu oleak sortuz. Marea biziak gatzu oleak, babestuko ditugu logika guztiak, kolokan jartzen dituzten begiradak, larruak ahotsak, inungo geltokietako komunetako historioi eskorrezera behar. Zaurgarria kopetan idatzia duten gorputza lurraren da. Eskerrik asko Maizi, Armentia dantza taldeari, berdintasun taldeari eta pare bat gauza gogoratzeko, besterik ez. Han sarreren ondoan, zuen atzean, merchandising-a, arropa, hauek beira zer ondo gelditzen zaien erosi.